gai hauetan, baina pixka bat kontatuko dizuela Azpeitin, Azpeitiko Karmelo Etxegarai, eskola publikoan, 2017an gauzatu genuen proiektua pixkat ibilbidea nola izan zen eta hor gertatutako gertaerak. 2017an gauzatu genuen proiektua eta bai esan, berak esan duena bermatuz, ordutik 2 urtetara edo, 18an eta 19an, jendea ari dela horretan, ze guk nahi gabe edo, etorri zirelako gure eskola bisitatzera 21 ikastetxe 3 probintzietatik eta gero jende asko deitu digulako pixka nola egin dugun aldaketa eta zergatik eta horrela ez. Eta ordutik ona ere gauza asko egin dira eta leku askotan ari dira jolastoki berriak edo desberdinak egiten. Orduan, aurreneko 2 minutu eta erditan bideotxo bat ikusiko duzue, pixka bat deia egin genuenean gurasoei eta hori parte hartzeko gonbitea bideo honen bidez egin genuen. Gero esplikatuko dut nola egin genuen. Nahi genuen egin, kokatzen gara 2016 urte inguruan eta hor hasi ginen hausnartzen jolastokiak gu Azpeitiko Karmelo Etxegarai 2 eraikinetan dago. Aurre hezkuntzako alde batetik eta lehen hezkuntzako beste aldetik. 2 jolastoki ditugu beraz. Eta aztertzen hasita geunden, hezkidetza plan bat egiten ari ginen eta ikusten hasita geunden, erdigunea zeini ematen zitzaien, ez? Futbola eta saskibaloia genituen erdigunean, batez ere mutilak, liderrak, geletan ondo integratutakoak ibiltzen ziren futbolean, eta neskak, oso ondo integratu gabekoak, bakartiak, beste jolas mota batzuk gustoko zituztenak, eskinetan, bazterretan ibiltzen ziren. Orduan, esaten genuen horrek, honera ezin du izan. Ume guztien beharrak ez daude asetuta. Eta gu eskolatik, nahi genuen ume guztien beharrak asetuta izatea. Orduan, pixkanaka, ez jakintasunetik hasi ginen beste eskola askotan bezala, baloirik gabeko egunak antolatzen, jolas kooperatiboen egunak antolatzen, baina izaten ziren astean egun bat, irakaslei ere pixka bat gainkarga bat eskatzen ziren, eta pixkanaka denborarekin indarra galduz joaten ziren horrelako ekintzak, ez? Orduan, esaten genuen, zerbait egin behar dugu. Zuzendaritzatik, eta irakasle batzuen iniziatibaz, esan genuen, lehen hezkuntzako jolastokian zailtasun gehiago ditugu momentu honetan, ze eskola kirola egiteko erabiltzen zen, festetan aparkaleku bezala, eta esan genuen, HH-ko jolastokiari helduko diogu. Orduan, gure baliabideekin proiektutxo bat egin genuen. Argazki batzuk atera genizkion jolastokiari, eta pixka bat, hainbat belargune geure ganatu, eta obra batzuk egiteko asmoa azaldu genien udaletxekoei. Gauza berezia zen, proiektu hortan, eskatzen geniela udalari berak dirua jartzea, eta guk lana egingo genuela. Auzolanaren bitartez, familiei dei bat egin, eta eskola komunitateak eraikiko zuela jolastoki berri hori. Orduan udalari gustatu egin zitzaion gure proposamena, eta hasi ginen beraiekin elkarlana. Erabili genuen dirua izan zen udal laguntza. Udalak ordaintzen zuen 140, eta okerrezpanago hezkuntza sailak 160. Pixka bat proiektu hauetan irisgarritasuna eta horrelako kontuak hartzen dituzte kontuan. Orduan guk sartu genuen proiektu hori, udal laguntzan irisgarritasuna lortzeko, ez naiz oso aditua hauetan, baina eta diru pila bat lortu genuen hori egiteko. Dirua, nahi beste izan genuen guk proiektuan, igual gehiagita dena. Bilera bat konbokatu genuen, gurasoei deia eginez, bideoa aprobetxatu genuen horretarako, eta guraso pila bat agertu zen bilera horretara. Gu harrituta geratu ginen, gogoa zegoen beraz gurasoen aldetik aldaketa hori egiteko. Eta garai hortan justu ere enteratu ginen bazela proiektu bat, elkartoki proiektua izenekoa,
Bilboko Tipi Estudioko neska batzuk ateratzen zutena, eta beraien asmoa zen urtero Euskal Herriko 2 jolastoki eraldatzea. Baina ziren lehen hezkuntzako eta DBH-ko jolastokia. Eta gu nahi genuen HH-ko jolastokia eraldatu. Baina azken momentuan bada ez bada aurkeztu genuen proiektua, eta onartu egin zuten, eta orduan beraiek pixka bat ere asesoratu eta lagundu ziguten proiektu hori gauzatzerako orduan. Beraiek EHUko arte ederretako hango fakultatearekin harremana zuten, eta artista bat ekarri zuten gure eskolara, pixka bat ikuspegi artistiko bat emateko jolastokiari. Eta gero dinamizatzaile batek etortzen zen tartean behin, guzti honi forma emateko. Orduan, guraso bilera egin ondoren, taldeak sortu genituen, pixka bat, txoko batzuk identifikatu genituen, jakin gabe bakoitzean zer joango zen, baina guneak identifikatu genituen. Eta egin genuena izan zen, eskolako guraso guztiei idatziak bidali, paper batean bidali, ea prestote zegoen parte hartzeko prozesu parte hartzaile honetan. Eta jaso genituen, gurasoen erdia baino gehiago izena eman zuten. Eta papel horretan agertzen zen, zertan aportatuko zuen bakoitza. Zer aportatu lezakeen bakoitza. Eta agertu ziren, arotzak, igeltxeroak, burnina lanak egiteko, margoketa lanak egiteko, umeak zaintzeko, janaria prestatzeko, bakoitzak bere burua argazkiak egiteko, editatzeko, eta bar, eta bar. Bueno, jendea bageneukan lanerako, dirua bageneukan, bai? Orduan, talde eragile batek pixkat hori dinamizatzen zuen. Argazkiak, ni jarri behar dut edo? Ni ari naiz hitz eta hitz, eta hemen argazkiek ez ditut. Elgen zuzendaritza, irakasle batzuk, guraso elkartea, eta gurasoren bat genituen hor. Eta, gurasoak, lantaldetan elkartzen ziren, beraien kasaka, pixkanaka, hemen ikusiko dituztena zen jolastokian lehen nolakoa zen, gero pixka bat diseinuak eta egin genituen gauzak, ondoren obrak egiten argazki batzuk, eta azkenik orain jolastokia nola dagoen. Pixka bat, ibilbide hori ikusten da, sin más. Orduan, udalak arkitekto bat kontratatu zuen pixka bat gurasoen eskaerei forma emateko, legeak betetzeko, arautegiak eta betetzeko, eta falta zitzaigun beste hanka bat. Eta zen, umei galdetzea ea beraien jolastokia nolako nahiko zuten izatea. Gure arazoa zen, 6 urtera arteko umeak zirela, txikiak, ez daukagula kultura ondirik umei galdetzeko, baina, galdetzea erabaki genuen. Orduan, pixkat irakasleen bidez, hasi ziren, patiora atera eta zer toki zituzten gustokoak, zein gustatzen zitzaien gutxienak, marrazkiak egin zituzten beraien ametsetako jolastokiarenak, maketak egin zituzten beste batzuk, eta hor agertu ziren, eskaerak izan ziren, piztinak, txirrista erraldoiak telatutik lurreraino, eskutatzeko tokiak, eskalatzeko tokiak, salto egiteko tokiak, zuhaitzak, ondarra, ura, horrela animalitxoak, horrelako gauzak, umei gustatzen zaizkien gauzak. Orduan, lantaldeak pixkat proposamenak egite zituzten, eta gero talde eragilera joaten zen. Eta talde eragilea kideak elkartzen ginen arkitektoarekin. Hemen ere izaten genituen arazo batzuk, lantaldeetan proposatzen zituzten ez dakize tramankulu, ez dakize gauza, gero arkitektoak esaten zigun, hori ezin duzue jarri, hori ez dakizer, horrek behar du lurra ez dakin mota honetakoa, eta gu hor galduta aurkitzen ginen, ez? Eta normatibak eta hori, guk ondorio estatu genuen, ez zegoela normatiba garbi bat esaten zuena, gero uste dut, norbaitek sakondu dezakela horretan, baina, gu behintzat, arkitektoak onartzen bazuen eta udalak, bizto ematen bazion gu jarritako guztiari, onartuta geratu zen guztia. Baina gero udalarekin, edo udalak horra aurkeztu behar zituen lehiaketa publikoak obra batzuk egiteko eta hori, eta hor luzatu ziren, enpresak ez dakizer,
gure asmoa zen apirilean edo ja lanean hastea, eta luzatu zen, eta azkenean hasi ginen maiatz erdi bukaera. Orduan ja, gurasoak ere, ja piztina, arratsaldeak, umeak jai, eta orduan hor izan genituen kezka edo zalantza edo zailtasun batzuk, ez? Baina, hasi ginen lanean, aurrez, oina agertzen diren argazki egiten pixka bat egin genuena izan zen, gauza batzuk testeatu, ez? Probatu. Atera genituen hori merke gauza batzuk kanpora, eta han utzi genituen pare bat aste edo 3 astez pixkat umeek zer egiten zuten gauza horiekin ikusteko. Gero pixka bat zer gauza jarri edo zer gauza ez jarri ikusteko. Esan guk asmo batzuk genituela eta gero gauza batzuk egin ziren, beste batzuk ez ziren egin, beste batzuk aldatu ziren, baina nik uste dut hori prozesuaren parte dela. Eta azkenean, pixka 2017an ekaina irailerako, bintzat, jolastoki lehen genuena baino duginago bat geneukan. Prozesu zaila eta luzea izan zen, guk dirua genuen, eta diru horrekin askotan esaten genuen ostras, hau buruko mina zema diru dugun kudeatzeko, eta ze gutxi dakigu, baina egin genuen aurrera. Gure helburu nagusietako bat zen eskola komunitatea sortzea, saretzea, indartzea, eta pixka bat lortu genuen alde horretatik. Bai esan, prozesu hortan erresistentzia batzuk ere izan genituela, hor aipatu ditut futbola eta saski hori erdigunea, eta kendu genituen futboleko ateak eta saskiak eta erdigunetik, eta batzuk agertu ziren, zuek ez dakize futbolaren kontra, eta guk esate genuen gu ez gaude futbolaren kontra, guk nahi duguna da ume guztiek aukera izatea. Nork ez du jolastu jertxea lurrean jarri eta porteria egin, eta futbolean jolastu dezakete umeek, lasai. Baina erdigunean, denek ibiltzeko aukera izan behar dute. Eta gero beste aldetik, ez zikintzearen kulturakoak edo esango dute, hau da, guk orain jolastukean ondarra, lurra, lokatza daude, eta umeak askotan gehienetan zikinduta etortzen dira etxera, ez? Orduan, batzuk, batez ere igual amona batzuk eta tartean behin esate dute, nola liteke hau, ez dakizen, ni garbi, ni irakaslea naiz eta aita ere bai, eta gehiok eskatuko ninduke, beti garbi ibiltzen den ume batek, zikinduta etxera gustora jolastuta iristen den umea baino. Eta, esan, gure helburuak zirela batez ere pixkat natura, gerturatzea, ikusten dugu naturatik gero eta urrunago bizi garela, pandemiak ere hori erakutsi digu ze garrantzitsua den, eta gure aportazio xumea izan zen, hori pixkat zubaitzak, belarra, landareak, ondarra, egurrak, materia naturalak umei gerturatzea, animalitxoak, beraiek gustatzen zaienak, urtaroak, aldaketak ikustea, prozesu naturalak, segurtasunari ez diogu hainbesteko garrantzia ematen, segurtasuna behar da, baina umeek ere, arrisku kontrolatua behar dute, gustatzen zaie erronkak gainditzen joatea, salto egiteko, eskalatzeko, ez ditugu gustoko gauza zehatzetara bideratutako jolasak, hobe da gure ustez, edo zertarako gauza tramankuluak edo sortzea, umeek gero beste erabilera anitzak ematen dizkiotelako, eta irudimena, sormena eta esperimentazioa bultzatzen duten espazioak sortzea da garrantzitsua. Eta, oin bukatzeko zer nabaritu dugu guk, jolastokio honekin, desberdin honekin, lehen umeak espazio zabalean ibili behar izaten zuten, eta beti korrika, saltoka, bultzaka, baloiarekin, pixka mugimendu askoko ekintzak egite zituzten, eta oin gaur egun, nik esango nuke lasaiago ibiltzen direla, gehiago elkartzen direla taldean, oin COVID-arekin ezberdina da pixka bat, baina adin nahazketa gehiago ematen dela, umeak orokorrean askoz gustorago daudela, bakoitzak bere tokia bilatzeko aukera gehiago dituela,
Eta, bueno, Azpeitin ez daukagu hondartzarik, baina eguraldi hona egiten duenean, gure hondartegitan umeak kuak eta palak eta eskabadorak emate dituzte eta haiek Deban edo Zumaian daudela pentsatzen dute, ez? Eta gainera ura ere badute, iturriak badituzte. Eta, bueno, pixka bat da, filosofia bat bezala, ez? Naturara hurbildu eta ume guztiei aukerak eskaini behar zaizkiela eta, bueno, animo, mendaron ere, denborarekin, gaur ezpada bihar, ni seguru nago lortuko duzuela eta pena merezi du. Eta gurasoak, hor egon beharko duzue, lan da lan. Ez dira, ikusiko, igual pasatuko ditut, oingo bukaerako argazkiak. Hasieran pasatu zai. Hau da pixka bat, orain nola dagoen. Elementu naturalak daude, eta, bueno, pixka bat, umeak gero egia da, zaindu egin behar dela gehiago, bale? Orduan, horrek zaintza aldetik patio bizi bat da, orduan, tarteka berritu egin behar dira gauza batzuk, txukundu, ez dago beti txukun, baina, bueno, umeak gustora ibiltzen dira, eta hori da importantea. Eta pixka bat hau zen ere, aurkeztea eskatu zidatenean, hauxe aurkeztu dut, eta hurrengoari emango dio dan txanda, edo